argi hastia ene leio egia txori bat pausatzen da eta goratik hasten kantan. Etxe zaharrak, ederrak dira. Etxea zaharrago eta ederrago da. Lehen, jendeak eta abereak toki berean bizi ziren. Ze, jendeak behiekin eta ardiekin. Gero, behesi ziren. Eskaatza jendentzat, barrokia behientzat eta arditegia. Ze, familia guziak elgarrekin lo egiten zuen? Elgarrekin, su inguruan. Sukaldea, jangela, logela, dena bat? Ze bizia. Gero behesi ziren. Aitamen logela eta haurideena. Eta hemen, sabaia zen, belharrarentzat. Ederki. Peio eta magi badabiltza etxe zaharra ikusi nahiz.